Euskararen erabileran jauzi bat emateko korapilo berriak ikusita, ikusi gauen beste erabaten lan egin beharra. Eta horretarako bereziki aldaketa horien protagonista hartzaile dien gizarte eremu ezberdinetako ahotsak entzuteko premia. Topagunetik kanpo atera eta gizartean zer egosten ari dan, zer esaten zaigun euskararentzat behar dela hori entzutea. Jasone Mendizabal naz, Topaguneko zuzendaria eta batera jauziko elkarrizketa talde eragilean ari naz parte hartzen alde batetik, beste kidiekin maila berean, eta bigarren txapel baten pian bebai prozesu hau bultzatzen eta koordinatzen Topaguneko kongresuari begira baliagarria izan dadin. Inigo Retolaza naiz, Topagunea martxan jarri duen aldaketa teoriaren prozesuaren dinamizatzailea edo bidelaguna naiz. Kaixo, Carmelo Ayesta naiz, ingeniera naiz eta Arrigorreakoa eta elkarrizketa taldeko partaidea naiz. Idurrezki Isabel Larrañaga naiz eta aldaketa taldeko kidea. Lura Albizu Etxetxipia naiz, 29 urte ditut, Artazutik nator, Nafarroatik, eta aldaketa taldean parte hartzen naiz. Kaixo, Alex Badillo naiz, Gasteiztarra, Euskal teknikari moduan lan egiten dut, baina Euskal gintzan ere urte askotan ibilitakoa, bai Euskaltegian, bai Euskal Elkartetan, eta elkarrizketa taldeko kidea naiz. Maili Quintana naiz eta elkarrizketa taldeko kidea naiz. Plazer handi bat da niretzat eta ore handi bat hontan parte hartzea, bai gazte bezala eta baita iparraldeko bakarra bezala, baina ardura handia ere. Eta hori, nahi duana da gazte eta iparraldeko bezala ekarpenak egin eta pixkat errepresentatu azkenean gazteak eta iparraldeko jendea. Ni Ariane Unamuno Loidi naiz, Soaluzetarra naiz, eta Pilpilan Euskaltzaleen elkarteko kidea naiz. Eneko Kaie naiz eta elkarrizketa taldeko kidea naiz. Tarana Karim naiz, elkarrizketa taldeko kidea ere bai. Iker naiz, Bilbotik nator da elkarrizketa taldeko kidea naiz. Bere psikologoa, baina lankidetza prozesutan eta gizarte berrikuntza ikuspuntu batetik adostasunak pertsona edo eragile ezberdinen bitartez bilatzen saiatuko egin azkenengo 17 urtetan. Iñaki Sagardoi naiz eta elkarrizketa taldeko kide izan naiz. Irati naiz, Irati Ziar, Gasteiztarra eta Geu elkarteko kidea. Topaguneak aipatu zuenean aldaketa teoria eta erabili nahizuela, kongresura bidean eta ideia berriak sortzeko eta hori esan nuen, aldaketa teoria, hori ez dut ezagutzen. Aldaketa teoria metodologia bat da, guk erabiltzen duguna askotariko taldeei laguntzeko amankomuneko ikuspegi bat garatzeko, ez? Normalean aldaketa teoria erabiltzen dugu aldaketa sozialak diseinatzeko edo askotariko talde hauei laguntzeko nola lortu aldaketa sozial horiek. Horretarako erabiltzen dugu aldaketa teoria. Dinamikak oso zehatzak dira, oso bideratuta daude, helburu hori lortzeko, eta egia da oso exigentea da. Batzutan ere zeure buruari egin behar dizkiozulako galdera batzuk, agian sekula egin ez dizkiozunak, edo ez daukazu erantzunik. Hemen talde eragilean bertan eta bestela kontraste taldeetan, entzun doaz iritzi batzuk, eta hortik egunerokotasunean niretzat normaltzak ziren gauza batzuk, berraztertu egiten ditut, eta pentsatzen dut, horren lekuan banengo zer pentsatuko nuke horren gainean. Ezagutu dut jende askoen iritzia, bai elkarrizketa taldean eta bai kontraste taldeetan, eta hori ere aitortu beharra dago. Eta apur bat ere nire burua kokatzea eta konturatzea ere nik neure ideiak ditu dela eta bakoitzak ditu bere ideiak eta nire ideiak ez duela zertan izan behar jende guztien ideiak, ez apur bat aldentzea bere kokeri hortatik. Kontraste taldeen antolaketa indogu bi fasetan. Lehena izan da alde batetik sektoriala eta hizkuntzarekiko harremanarekin
lotutako xede taldeekin, lan mundua, etorkinak, erdaldunak, gazteak, herri mugimenduak. Y me ha parecido muy interesante estar en este taller porque aunque no sé el idioma vasco que debería aprenderlo en todos los años que ya llevo aquí, pero que se deben hacer muchos talleres de esto, porque es tan importante, la comunicación es tan importante y el idioma euskera tiene que reivindicarse en todos los espacios. Todas las autoridades, todas las administraciones deben de aportar su grano de arena y hacer que se oficialice, que no sea cooficial, sino que sea oficial, que eso nos va a ayudar a aprender a todas y todos, los de aquí, los que llegamos a este país, que aprendamos el euskera, que es el idioma de aquí del País Vasco, de Euskal Herria. Soy Ali, soy de Venezuela, me ha parecido bastante bien la reunión, me ha gustado que nos integran los extranjeros y bueno, ya lo hemos dicho aquí en la reunión bastantes veces, que traten de fomentar e implementar el estudio del euskera a los jóvenes extranjeros, a las personas extranjeras, con algo bastante asequible con los costos y bueno, gracias por la invitación y algo. De esta reunión me llevo muchas cosas positivas porque casi todas las ideas que han salido son positivas, son buenas, de apoyar el euskera, han salido ideas de cómo crear grupos de euskera, ver espacios donde se practique mucho el euskera y yo creo que buena sensación, es una reunión positiva. Eta bigarrena berriz izan da gehiago lurraldetasunari begirakoa, Ipar Euskal Herriko eragileekin, egin du kontraste bat, beste bat Nafar ordezkaritza batekin, eta eremu politiko instituzionala ere batu dugu EAen bertan ere. Eta guretako funtsezko izan da, barne kontrastea egitea, bai lehen aldaketa teoriaren lehen bertsioarekin eta baita bigarren bertsioarekin ere. Eta nahi dugulako hau guztia izatea topagunaren mugimendurako ariketa kohesionatzaile bat. Eta horren mesedetan jarri dugu topaldia eta bestelako lan mintegi batzuk. Eta guztira 200 lagunen ahotsak jaso dira honetan guztian, ez? Eta elkarrizketa taldeak nolabait hori guztia entzun eta liseritu du bere gogoeta inalizateko. Bai, beraz, Euskal Konfederaziotik oso egoki ikusten dugu topaguneak abiatutako gogoeta hori, eta gainera testu inguru jakin batean kokatzen da, jakin behar beraz inkesta soziolingvistikaren emaitzak izan ditugura berriki eta Ipar Euskal Herrian izan dugu, konstatatu dugu jautxiera bat erabileran ere, beraz, eta badakigu hizkuntza bat bizitzeko erabilera bultzatu behar dela. Beraz hor, datu aski kaskegarriak dira Ipar Euskal Herrian, eta pentsatzen du horako gogoetak laguntzen gaituztera antzinatzeko erabileran, beste formula batzuk atxemaiteko jendeak euskarak gehiago erabildezan, eta ikusiz arlortan egin beharriko lana biziki handira dira, horako gogoetak dudarik gabe biziki lagungarri dira. Beraz, egun Baionan topagunearekin lehen gogoetaldi bat egin dugu erabilerari buruz, ondoko 10 urteetan zeiten altzen norat buruz joan nahi dugun, eta egia da Ipar Euskal Herrian gauza initzetan kasik zerotik hasten girela, hasi aurtzaindegietatik, pentsa aurtzaindegien uneko 5 baizik ez da euskaraz eta lehen hezkuntzan bitik batek bederen elebidun edo imersioan egiten du, beraz holako datuak ikusirik edo bigarren hezkuntzan uneko 10 jausten denean begitz, bada oinagian baditu gain bat gai lantzekoak. Ez gara asamblea de majaraz, mañana sol, baizik eta bitartean hitz egin behar dugu jendearekin kontrastatzen joan behar gara etengabe. Orduan, kontraste hori ondo egiten badugu, amaierako produktu hori, X hori, egokia izango da eta transmititzen dugunean ondo ulertuko da. Emaitzari begira, prozesua bera berritzailea da eta prozesua bera iraultzailea da. Nik uste dut hor topagunea ausarta izan dela, horrelako prozesu bat martxan jartzen, bizipen eta esperientzia ezberdinetako pertsonak elkarrizketa talde batean biltzen, euskararen erabilerari jauzi bat emateko nahiarekin. Osea, hori bada iraultzailea. Hemendikan aurrera, uste dut era batera taldeak
hasi bat sortu duela. Hasi hori eta proposamen bat, proposamen forma bat eman dio hasi horri. Hortik uste topaguneak, topagunean lanerako ekoizpen handi bat egin dugula eurentzako, ekarpen handi bat izango da euren kongresurako, hori bai sinisten dut horrela izan dela. Ditzen zait, atera diren gai batzuk hor zeudela, agian, modu batean edo bestean landuak izan direla, baina esplizitatu ditugula eta horrek markatzen digula nik uste agenda polit bat. Badaudela ardatz batzuk oso konpartituak direnak eta hori garrantzitsua iruditzen zait, eta esango nuke ardatz batzuk finkatzea bera ez dela gutxi. Nik ikusten dut orain arte egiten duguna biziki aberasgarria eta interesgarria dela. Gero hori nik nahiko nukena da ikuste hau prozesu honen hasiera bezala. Gero da hau txosten hau nola erabila izango den, nork irakurriko duen, eta jende horrek ze erabilpen egingo duen txosten honena. Hori ez dago gure eskupean, baina espero ahalik eta gauza emankorrena aterako dena bide luze honetatik. Nik uste dut proposamen interesgarriak egingo dizkiogula Euskaltzaleen Topaguneko kongresuari, eta kongresuak erabakiko duela baita ere, mendik eta 2030erako bide horretan zein izango diren bere estrategiak eta lan ildoak. Nik uste dut ekarpena oso aberatsa izango dela gurea.